Zepasten zaizu? Zeba zaude triste? Kiskur, ez ganortik ezin datutela kusi? Kiskur! Bueno, ez hauzun erekin solastu nahi, ez dugu solastuko. Ai, kiskurne, kiskurne. Triste dago. Ui! Eixo lagunak! Zer modu zaudete? Ni gaur kontan... pixke triste nago. Ez da nire gatik. Kiskurnen gatik da. Gaur goizean negarrez ernatu da. Ta aitatxoi errandio etxetik atra nahi duela. Ez duela nahi hemen egon nahi. Beti preso. Baina aitatxok errandio ezin dela atra. Eta ume handi zaudela Euskal Herrian. Ezin direnak etxetik atra. Gu bederen larraintxoa dugu eta hemen jostetan ibiltzen algara. Baina gu baino aixokerrago daudenak ere badaude. Baina kiskurne alare haserre dago. Faltan botatzen du mendiek, eskola, eta eskolako parkeare bai. Han bere lagunekin elkartzen da. Eta denak batean jostatzen dugu. Soka saltuan, arrapaketan, eskubaloian, dragoi bolan. Eta orain, biek gaude bakarrik eta ez dugu lagunak uste. Baina badakizu ez, eh? Nik ere ez nuen arrasunki ulertzen zeba sentitzen ginen batzutan triste eta zeba batzutan baginuen barnean alako pena. Baina egun batean, kontalari bez dautu nuen. Kamel izena zuen. Bera, Afrikan jaioa zen. Baina handik urte batzutara, Parisera joan zen bizitzera. Eta ofizioz, kontalaria zen. Pastu zaizuen noizbait, norbaitekin solasian egotia eta pentsatzea. Kontatzen nahi dena, egiten pastu dote zaio. Edo ipuin bat izango da. Ba, neri gizonarekin oi pasten zitzaiten. Solasta solas hasten zen, eta enakin noiz egiten ipuina kontatzen, eta noiz egitazko hau zen. Baino, inbu aldu, garrantzitsuena, kontatzen datzune, gustora itzia da. Eta nik bere historioa, arras gustora itu nuen. Horitzen naiz egun hartan, ni nintzagola triste. Eta negare gana urbindu, talaxe errantzatan. Badakizu zeba sentitzen dugun gizakiek pena, tristure barnean. Ez, kontatuko datzut. Duela aspaldi, aspaldi, urrutiko herri batean, familia bat bizi zen. Amak, amatxok, hiru aurrek, eta zerbitzariek osatzen duzuten familia. Hain zen etxe handie, eta hiru aur zituztenez, lan handitze dukitzen zuten. Eta zerbitzariek, baserriko lanetan eta etxeko lanetan laguntzen zien. Goitzero bezala, egun hartan, gure zerbitzariek ernatu eta larrain eratrazen. Eta antxi ibili zen, barazki batzuk hartu, eta animaliekin jostetan. Talako batean. Urrutian, ahontz bat kusi zuen igarrez. Ahontz maite zuen ahontzure, eta bere gana urbildu zen. Ahontze, ahontze, ze pasten zaizu? Zergatik zaude horrela? Arras triste nago, nire ahontz kumia hilin delako. Arritu egilditu zen, eta zerbitzari galdetu zion. Nola? Kumi hil zaizu, ze pastu zaio, gaixorik zagon. Ez zagon gaixoik, hoi da txarren. Hauntz kumea edukita, hain zen pollite, hain bertze maite nuen, besotan hartu, goxo-goxo egin, eta dena manian. Esne pile bat maten nion goizetan, maitasun ikaragarri pile maten nion atxaldetan. Merienda goxo-goxoa ematen nion ondotik. Eta gauetan, mantak eta mantak jartzen izkion gainetik, hotzik ez pasteko. Hain bertze man, man, man eta man, egun batean. Hile intzitzaiten, eta arras, arras triste jarri nintzen. Zeba manoten joan hain bertze, hauntzkume jarrarri. Momentu hartan, zerbitzariek, ikusi ez ikustian, hauntzain triste zagola, eta sekula ez zuen ez inor,
olakusi, ala xerantzion. Lasa, jauntza, ez zaitek ezkatu. Etorkizun batean, bertzekume bat edukitzen alduzu, ontzkume poietko egitu bet. Eta berakin, pozik egongo zara, eta poieki-poieki. Naiz da lehenengo ontzkumia zantzen du, penak gango zaizkizu. Bertze bat ere edukikuen. Oiet, oiet zen oiere. Eta lehenengoak inikasi nuenez. Denetaik gutxi-gutxi maten nio. Piz-pizket bakar. Janari gutxi. Maitasun gutxi. Gaba llegatzea. Maitasun da. Anta gutxi-gutxi jartzen izkio. Kasik biluz ikusten nuen. Degun batez. Hile harpatu nuen. Ta orduen. Nere pena biko iztu ez. Amarraldiz haundiagoko hain zen. Zerbitzari, ikaragarrizko pen hartu zen historioa aitzean. Eta errukitu zen, hauntz giza joaz. Bera, alikta oberen iten saiatu ezen. Eta momentu hartan, badakizu ezer erabakizuen. Ala xerran zion hauntzai. Hauntza, kartzu zure penak. Zu nahikoa sufritu duzu. Eta orain, nik eraman gotut. Eta hauntzan penak arratu eta... Tondotik, bere lanak iten segitu zuen. Esnea berotzera jarri zuen, baina... Eskuek erdi dardarkasi zitzaizkion. Tripan alako korapilo bat sentitzen zuen. Baina pentsatu zuen ez, gogorre utzi. Penak ez gainditzea. Eta hantxe segitu zuen ondotik. Gauzek moztu, prestatu, garbitu. Baina negar dezazi zen. Negar, negar eta negar. Dezin zuen negarritez utzi. Eta momentu hartan, ama urbiltu zitzaian. Zepasten zaizu zerbitzari, zebazu da horren triste. Gaur goizean goizero bezala, gara naiz behia giztera. Eta behia gizi ondotik antxekurri dut hauntza. Beti santoka idena, eta arron arraro zagon. Eta bere gana da naiz, eta jaldin diota berze bat zagonein arraro. Eta kontatu da eta hauntzkume bat edukizuela behin. Eta denetatik hainbertzeman ziola, azkenian. Hainbertzeman hilin zuela. Eta bertze bat edukizuela ondotik. Eta are hiere, bertzeak inikasi zuenez, gutxi-gutxi mantziola. Horren gutxi, bera ere, hilintzela, eta arron triste zagola, beti negarriteko gogoz. Eta horregatik, erran diot, pena hoiek, berak bakarrik ez eramateko, eta berak nahikoa sufritu duenez, nik hartuko nituela. Eta pena guzik hartu dut bai, baino orain, arras triste nago, dezin du negarritia jutzi. Momentu hartan, ama arraskezkatu gelditu zen. Bera etxean egoten zen zerbitzariekin batean lanian, baino zerbitzariak haunditzetan iten zituen baserriko languziek eta ez zuen nahi bera triste gotia. Gainera, bera triste gonez gero, seguraski etxeko guzik ere tristetuko ziren eta pentsatu zuen. Goberen izango zela, berak hartzea penak eta berak eramatean. Zedagoeneko zerbitzariek, ratoizka bat gaten zuen gaizki. Eta laixarran zion, zerbitzari, egon zaite tranquil. Nik hartuko dut penak eta nik eramanen dut. Zuk nahikoa sufritu duzu. Eta zerbitzarien penak hartu eta... Eta nire entzizitu. Eta ziren hori. Bera normalean eran etxeko. Eta... Kontan pentsatu eta bertzen pentsatu denbora pastan zitzaian. Baina... Handi gutxire. Harako mindu sentitzen zen barnean tripan bihotzan eta segituan. Negar! Eta erreka hundi bez sortu zen. Eta etxe guzitik hasi zen erreka. Eta lako batean, amatxo, lanien egola zen aldur hartu. Etxera llegatu eta galdetu zion. Baina ze pasten zaizu? Ze bai zara hola negar? Zegon triste, darrandata gaur goizero bezala, ontzen gana gandela.
Eta hauntzen negar eta negarra izela eta galdin diola zer bazuen hauntzen. Eta hauntzen kontatu diola pikume dukizituela eta lehenengo aia hunditz manta hiltzita iola eta bertzea. Esperantzakin ez hiltzeko gutxigin manta urere hiltzita iola eta raspenaz dezagola. Talakoa zela bere pena hartuta dena irentxizuela. Maio gero etxera llegatzean ez hiltzula negarra jautxi eta pastazuela egunek eta egunek nigerek. Eta orten nik ustean egin bertzegun dakizituela sufritzen, pues bere pena kartuta. Denak irentxitu eta ora ere ezin dut negarritetik gogotzen. Eta matxo, momentu hortan, onditz kezkatu zen, eta berak errantzion nahikoa zela. Nahikoa sufritu zela amak, eta errantzion ama. Lasai egon, amatxon txanda da orain. Karripenak eta nik irentxiko dut. Nadalak izuze pastu zen ez dela. Bera ere negar, eta negar, negar, eta negar haitu zen. Eta inorek ez guzteko. Kanpora gantzen, betxeko larrainera, teixkin batean eseri zen. Talako batean, bere semia, egazkinean munduan zehar bueltak ibiltzen zena llegatu omen zen. Aman atxon gana joan, tala xerran zean. Amatxo, ze pasten zaizu, ze baza duen egarrez. Tama kontatu zion, nola ama triste zagon. Eta tristura inondik heldu zen galdetzean, galdin ziola. Eta erantzun ziola, zerbitzarien manazela. Zerbitzarie, ere bai, hauntzen handik hartu zuelako tristure hoi. Eta hauntzek, bikume eduki zituela eta haien gatik egona zela arron triste. Eta historio guzia hitzean, alaixi arrantzuen, sem ezarrena. Amatxo, pena hau ezin du pertsona bakar batik eraman. Horregatik, ni erabakiko dut zerri nolekin. Eta pena guzik hartu. Eta bere gazkinera igo zituen. Eta mundu zer bidaiatzen hasi zen. Eta bidaian izela, mundu zitik zer, bota omen zituen pena. Eta pena kordutik, egan nahi dire, alde batetik bertzera. Hortaz, noizbait, arrastrista sentitzen bazara. Eta nigarriteko gogo handitzez, pentsatu, penak banatuak daudelako dela. Eta gaur edukiko duzule, baina ondotik aizia torri, eraman gotuela. Eta pasako dela, dena pasten den bezala. Elkartuz, dena errexagoa eta harinagoa baita. Eta alabazan, edo ez azan, sar dadilak alabazan. Eta atera dadila, zuen etxetako plazan. Ikurne, gustatu zaizu? Musu potolo bat, kiskurnetak gure partez, zuen dako. Animo egun hauetan, eta pene, utzi ies igaten. Zuen etxedako leio eta balkoietatik. Aio!